Inorketzun espero zetorren olatua. Izan zen, paseo berrira turistak doazenean eta bapatean bustitzen du olatu batek eta gelditzen dira busti-bustikin eta noraitek grabatzen dio mobilarekin eta gero igotzen du Twitterra eta ikusten du mundu guztiak. Hori izan zen, atzean zuloa guretzako. Nola hasi zen atzean zuloa? Galdera ona. Piskat kursia dago esatea, baina, atzean zuloako urteago niretzako izan dira urte erabaki horrak. Sentimentalki eta emozionalki oso potenteak izan dira. Gogoratzen dut, eta antzerki eskolatik gaueko 8:00, 9:00 klasea bukatuta, batean dei bat jasotzen dut, eta bagerakoek omen zutela proiektu bat, eta ni bertan egotean nahi zuten. La hostia. Bagerako 31 urte daramatza euskararen sustapenean Donostian, eta bazen garaia zerbait berritzaileagoa egiteko, zerbait freskoa. Freskoa, berritzailea... Dinamikoa. Proiektua esplikatu ziatenean ez zer ulertu. Nahi zuten kamarara hitz egitea, gero testu idatzi bat jarriko zutela. Honek funtzionatuko du? Egia esan, pantoima full plagiatu genuen. Pantonina azul? Ideik ez? Plagiatu, ekarri. Pantomima full. Hizkuntza datu, no? Hizkuntza, tipografia... Aktoreak. Eta aktore bat emakumezkoa. Nik proiektuari baietz esan nion, ikusi nolako, nire neurrira eginda zegoela, niretzat. Klaro, nik barrexerkan baneukan ibilbidea, Orduan, hau bakarrik etorri zen, modu natural batean. Azkenean, talentua eta esfortzua batzen dituzunean, aukerak sortzen dira. Proiektu hontan honena nahi genituen. Ramon Agirre bat, Barbara, baina zoritxarrez honenak beste gauza batzutan zebiltzan, orduan zegoenarekin konformatu ginen. Bagerakoak, honena eskatzeko eukitzeko egoitza hor, Kontxan, baina gero ordaintzeko... Ordaindu... gaizki. Zegona. Ordaindu egite zuten? Seguro? Ordaindu garzegu, azteko guri. Batez ere guri. Eta gero, teknikari egiten dugu, eta aktorei ere, nahi ez, zerbait. Poteren bat fijo, itara diegu beti. Nahi ordaindu zait? Iparralde. Joder. Ai, ama. Ostras! Deno guatzen gaitu. Jon Maiak ondo esaten du. Hau bai, Baskalondoko izarra, bai ona, Gainera Jon Maiak elkarbanatu zuen, jarri zituen 3 aurpegitxo hiekeen egarrez malkoz parrez, 3 aldiz eskuak txaloka eta hashtag oso fan. 3 egune honintzan loin gabe, unkituta. Buf, nostalgikoarena. Honek petatu zuen kriston pila, ertzainak ila hostia. Biratzen zigun komentario bat, Koldo Tegituk, ikastolako, ez dakit. Asko gustatu zait, oso ondo egina dago eta gainera, kriston txapa. Baina ondo, eskerrik asko, Koldo. Ez da lan ere burua hiloreirik botatzeatik, baina, honena... monitorearena, Hor ondo innun, hola, katxarro ikin eta dana, ikustaldi pilo bat eukizitun da, iritsi zitzaidan, Abairgargo udalekutako txatean ere partekatu zutela, Abairgargo udalekuak, Euskal Udalekoak. Neri, ekintzailearen bideoarekin, idatzi zian, Eneko Sagardoik, WhatsAppera, zoriontzen. Neri, Eneko Sagardoik, goia bat irabazi duela. Horia goia bat irabaztea bezala, iaia. Importantena taldea eta jendeak partekatzea, ikustea, eta beste batek ikusi, ideia berri batzuk eman, da talakoak. Egunean behineko frikiak, YouTubeen 5.000 ikustaldi. Eta iparraldekoak, ipagaldekoak, ia 30.000 Twitterren. Eske, puf! Ibanek ere ondo, Ibanen visualizazioak ere ondo. Oso ondo. Ez hain ondo, baina ondo. Zenbakiak dira, baina, ni, eta ondo daude. Baina, ni gehatzen naiz, jendearen maitasunarekin, Urte hauen ondoren, niri bihotza gehatu zait, beteta, sentitzen dut, betea daukadala, oroitzapenez beteta.
bihotza baino gehiago igual da, ezakit, burua, ez? Burmuina edo, bueno, sentimendua daudela, ezakit, bihotzean sortzen direla, baina buruan daudela, edo, ezakit, ulertzen da. Berriro esango bete, ez? Nik uste, Euskal Humorean historian egon diala mugarri batzuk. Ezakit, adibidezkik egon harri zen, txiste liburuak, Guazemank, izan zen beste bat. Eta, Esan dezakagu Atzantzuluak Donostiako euskararen erabileran eragin positiboa izan duela? Bueno, ez daukagu daturik, baino, bai, esan dezakagu. Bai, azkenean proiektu honek ikusgarritasuna ematen du, Zeni barrexerkan nago, baina horren beste gera azkenean niregan ez direla fijatzen. Oain proiektuak astero eskaintzen izkiate, TikTok, ez dakiz zer, pentsa, erizaintza ustea pentsatuet? Atzantzuluak ekarri dian gauza politenetako bat izan da korrika. Korrikako ekitaldi hortan parte hartu izan da nere bizitzako gauza politenetako bat. Ikusleak gelitzen dira aktoreekin. Arpeiarekin, arpeia emategunekin. Baina, aktoreak dira txontxongilo batzuk. Kerraz egiten duna testua eta gaina ez bakarrik gidoia. Ez gero testua horri gazten duguna, pa! Gidoiak? Beti azken minute bigeltzen zizkiguten. Eta txisteak erdiaguk asmatzen genitun. Zor, acting, improv. Fijatzen bali mazera, nabaritzen da ze txiste asmatzen ditugun guk. Zentzu dira, zuenak? Onak. Hau fuertea da, esango etena, baina, nahi guraso berriaren paperein arte, bideoi grabatu arte, nahi etzitan buruti pasarein, aita izatea. Eta, klaro, aktore bezala hor sartzezea paper baten hain barruaino, sentitzen dezu, horrek moitzen du, Eta ligeren bateo beste galdu izan dut, Gizonek ez dakite emakume arrakastatxoekin nola jokatu, akojonatu egiten dira, baina izu, pentsatute hemen nagola, eta ez, ni hemen nago, aragizko naiz, lasai. Momentu baten esan nion ere buruai, Zergatik, ez? Etxea junda, bikotekidea esan da, bueno? Eske gainera jendeak ez daki bereizten aktorea eta pertsonaia, eta etortzen zaizkizu parrandan, Atzantzulua gora, Atzantzulua bera, mehun ginen maulera, eta ordu erdi bat, eski pagaldean ez da hogeila hitz egiten. Berin zait, eta lagunek esan zieten ja maskaraetara berriro ez. Furgoneterarekin ere berdina pasazetza, klaro. Ume bat eukitzea, itea, erresa da, baina furgoneta bat erostea. Harremanak beti bukatzen dira, bukatu behar luketena baino pixka berandu dago. Ez dakigu ez zaten onaino. Bizitzan zikloa gaude, gauzak datozen bezala badoaz, hasi egiten dira eta gero 5 urte pasa dira? Ostras, pasa zaizkit segituan, Jode, 33 hasi nintzen, eta oain, Neri pena bateit proiektu amaitzea Ibanengatik. Nik badakit nerea ondongo dala, hiru ematxo ondongo da, bagera jarraituko dula euskara sustatzen edo iteuten hori egiten. Baina Iban baina bukatu da, Hala, bukatu dela. A ber, jazta, bideoak egiteagatik, ez. Benetan? Hau ez da beste sketch bateako bideo bat, oze? Ez da ideiak buatu zezkigula. Ideiak bauzkau, baina ez dira onak. Azkeneko demoraldian landarezalea egin genuen. Txiko, inlan pixkat. Ideia pila badazkat, hola, bote pronton. Ezkerra, baina ezkerra dana, baina gero frontoian eskubiakin, futbolian eskubiakin, idazten eskubiakin. Juantxoa jute dana, pintxo txaka jatea. Pistatxoa gustatzen zaizkionak. A ber, ideia asko daudela. Niretzako jau bukatu da. Bapo, ze fini. Jarraitu ezak egonekin infinituraino? Bai. Baina, badakigu euskargintzan gauzak egiten direla hutsune bat dagonean. Orduan, guk hutsunea utziko dugu eta ea. Oize jarri duzu benetan txiste egiteko? Bai?